Izenburuetan aipatu moduan, azken egunotan Aretxabaletako futbol taldea zoritxarrez albiste izan da, eta zoritxarrez diogu albiste ez talako izan kirole maitzengatik, eta bai bertako zale batzuen jarreragatik, eta horrestarako edo gai horri heltzeko geurekin dugu gaur taldeko edo klubeko presidentea, agurtzan Elkor ongietorri. Eskerrik asko. Bueno, konta irezu apurtxo bat zer dan pasaudana, azteko? Bueno, pasaudana dela urtebete terditik, azkenean gure saletu batzuk, kontuz batzuk, amagostetik ez die pasetan, ero albituai, edo aurkariari, ero gure saletu bati, hau da, edo zein pertsona oroi futbol zelaian bilatzen dauen nahi, irainak egiten diotela, baina ez gainera zer nolako irainak, ez? Azkenien gordo, adoptau, jarrera txarra benetan, ez? Jarrera txarrak, ez? Eta barrutik gorrotu ataratzen dauen dakarten irainak di, ez? Azkenean. Bereziki, zuzendaritzatik planto egin zeubien, edo nahikoa dala esan zeubien, joan dan hastian Betoñoren kontra Gasteizen pasautako gertaerengatik, ez? Bai, lehenengoko aldiz Gasteizetik beste izun bat heldu zitzaikun, baina ez da izuna, baizik eta da irudia, ematen dugun irudiak. Lehenengoko aldiz joan ziren, lehenengoko aldiz obentzat Gasteizera joan ziren, eta behin entrada ordainduta guztien zaubien, eta hanbe Ibarranko aktitude berdinakin, Betoñon ibili ziren euren zelaia izango balitz bezala. Oingo zapatuan, Aretxabaletako Euskal Ligan jokatzen duen Aretxabaletako taldeak etxian, Ibarran jokatu dugu partidua, eta, azte barruan sale sozialetan mezu hori zabaldu zeubien. Jarrera horrekin etortzeko ez etorri Ibarrara. Ez dakit Ibarran egon ziren sale horiek, zela baitxe deitzearen, arazorik egon ote dan? Printzipioz egon ziren, irein batzuk, baina nik positiboki gurotik ikustia eta ez beste partiduetan beste, baina ez dakidan puntuala, odan espero dut, ez izatea puntuala, eta espero dut udaren irudirako azkena izatea. Izan be, futbol zelairako sarreria etxako inori bez debekatu. Hau da, zuen neurrixea etzan izan hori. Izan zan, neurri baten atenzinua daiketia, ez? Gonbidapen hori erretiratu inzebien. Bai, guk momentu baten beste pentsau Ibarra zerretia, uste duelako hau honek konponbide eukibi dauela, lehenago berandu baina konponbide bat eukibi dau, eta salatu bez du inor gure itxia. Ze azkenien, herri txikitxo bagare, danok ezagutzen gare, eta konponbidea danon artien bilatu beharreko gauza bat da. Eta ez dakit nik ze punturaino futbola bera ezote dan erabiltzen askotan erramintza moduan, izan behalako jarrerak bestelako kirol jardueratan ikusi izan ditugu, ez bakarrik futbolian, ez bakarrik Aretxabaletan, zeuek zuzendaritzatek egin duzuen gauza bakarra da, ausartak izen eta egoera konkretu bat esalatzeko erabakisa hartu duzu, ez? Baina, oindala ez asko, 3 aste hilabete izango da, Eskubaloian Arrasateko eta Aretxabaletako, Arrasateko eta Bergarako talde baten arteko partidu baten, tensinua komenidana baino desente altua izen zan, Saskibaloian Mondragon Unibertsitatean, partidu batzuk izaten diez tensino handikuak, eta hori da kontua, ez? Ez gabitz esaten kirol jarduerak, pixkat, balneario batera joatia moduan izen berdienik alako partiduak, ezta? Pixkat norberan taldia animatu, apur bate epailearen erabakisei, tarteka protesta egin ere bai, baina moduak eta moduak daz, eta irainak eta respetu faltak azten dizen momentuan akabo da partidua. Bai, eta ez daiguna ez du, adibidez, Eskubaloiko partiduan, ze albitroren aitak deitu zidan, gurasuak izen ziren, bale? Guk udatik adierazit nahi duguna da, futbolak ez daukola arazo bat, arazoa gizartea dauela, eta gizartea gaixori dauela. Olako konportamentua dauko momentutik gizartea gaixori dau, eta gaixotasun hori abordau inbida. Eta zein dan bidea abordatzeko, horixe da ez dakiguna, baina bentsat alegin guztiak inbidie, guzti honi konponbide bat ipitxeko, eta pertsona zibilizabak izan daigun, ez dakit, baina futbola ez da, futbolak dauko gauza bat oso ona,
dala jende mordo bat elkartzen dala bertan. Orduen oso erresa da bertan oi hartzuna bilatzea. Bain zuzen be, duela ez asko, aste gutxi dela, egon gara Manu Diazekin, Gipuzkoako Futbol Federazioko presidentearekin, eta gauza askoren artean horren gainean ere egin genuen berba, ezta? Azken aldian, besteak beste Gipuzkoako futbol zelai askotan, beste zelai askotan ere gertatzen da, ez bakarrik Gipuzkoan, baina geurean ere gertatzen direla, eta ez bakarrik Aretxabaletan, halako jarrera txarrak eta federaziotik daukaten ardura horren gainean ere egin zigun berba bergararrak. Futbol zelaietan gertatzen ari dien iskanbiletekin eta hor arlo horretan landu behar dugu protokolo bat, klubekin, baina etxeetara heldu behar gara. Eta zaila da, gurasoen gana heltzea. Eta hor badao lan itxeko zona berezi bat eta bai da erronka potentia. Horra bada, Manu Diazen esanak, hori badala erronka potolo bat, bai federazioko ordezkarien dako eta imaginatzen dut klubetako ordezkarien dako baitxa. Bai, eta herrirako, ez? Esango gauen herrixan, azkenean, holako jarrerak egunen baten borroka batera heldu lehikiela, ez? Eta, moztuin biheu lehenbailen holako gauza guztiak, ez? Azkenean, ezin da euki holako irudi satar bat, ezin gari ibili gure artien irainetan, ez dakit. Uste dut, ordua heldu dela apur bat arazo hau saretzeko, ez? Eta udak hori euki dau ideia, ez? Joan zan astelenetik aurrera, guazen kaleratzen. Kaleratzen bau, igual saretu itxen du, guazen elkartzen, jokalariak, gurasuak, entrenatzaileak, herriak, udalak, kontuz, udaleko teknikariak, hor dauzela bai, ezin du begixak zerra, ez? Lanketa kolektibo bat izan bidala. Guk oso garbi dauku, lanketea kolektibo bat izan bida, ezin da udatik hasi, herritik hasi bida, eta herriarentzako bida. Azkenean, neskamutil hauek, orain, nerabeak die, apurua gaztia die, gero nagusingo die. Ze irudikin gelitu behar dira. Eta azpiti datozen gure beste afizionatuei, ze irudi dabitzera kusten. Urrengokuak ze izabide, kadetiak juveniletara pasatzen dienien? Gelditu ezagun hau mesedez. Baina eski askotan gertatzen dena da gazte hauek etxean beze irudi daukate, zer referente daukate, askotan gurasook izaten gara. Futbol zelaietan, eskubaloi, saskibaloi kantxetan, pixkat papela galduta ibiltzen garenak. Bueno, bai, Bergarako kasua, balomanokoa garrisa dago, gurasuak ziren, han kasuan gurasuak ziren. Eta, bueno, nipe ikusi itxut gure guraso asko papela galduta. Eta kontuz, neuk ero gure zuzendaritzak kideape, noiz behin ibiltzen gare hor apur bat papelak galduta. Arazoa danona da, kontrolagun bio eta zainduin bio. Akaso izan lehik lehenago tipe bai gauza asko onartu izan ditugulako, kirolgunietan ikusi izan ditugun jarrera asko, normaltzat hartu ditugulako? Edo begiratu dugulako asko profesionaletara. Ez da genia noetara joatenaz, ez daukat ez realaren kontra, baina insulto politxena tonto da. Eta han ez da ezer gertatzen, zela, oso ondixa da, eta eura profesionalea die. Zer gertatzen da, amaterrak begiratzen dula profesionalei, eta eura diela gure ispilu. Eta ispilu horretan, beraiepe uste dut lanketa haundi bat badaukiela, azkenien gure jokalariak batzutan beraien jokalaria dira. Eta gure afizionatuak, fijo diela beraien afizionatuak. Nik uste dut hor lanketa kolektiboa izan bidala, baina dana buruakin. Eta azkenean talde nagusiak eukibidauela erreferente bat, Anoeta, arena, daukon bezala izena, zaindu inbidau be bai. Azkenean gure neskamutilak bertan reflejetan die. Eta Anoetan esaten duten bezala, Santiago Bernabeu, Camp Nou, azkenean. Garbi dauketzu pandemia ostian areagotu diesela aprobate jarrera honeik? Bai. Urten pandemiatik, egia da guk segituen urten gauela, segituen hasi bitzela internatzen, futbola segituen hasi zala jokatzen, Da, kaso futbol zelaixak izen ziren lehenengoak ateak zabaltzen, ez da? Claro, hori da. Eta horbe azkenien, euren barruko gorroto hori, kanporatzen hasi zen lekuen, gogoratzen basara hasieran itxitaz hasien kanpo futbolak, baina beraiek aktuatzen zauen kanpo futbol kanpotik, apur bat,
dano jasan duen, baina, klar, nera bezarenien eta gaztetxoa zarenien, nik uste dut, beraie jasan dauen presinua etxian, askoz behar hundixagoa izan dela, ez? Gu baino, segu azkenien, pertsona egonkorragoa gare, esango gauen, bentsat, nahiz eta ez jakin zer dan pandemia bat ezakigun, baina nik uste dut, pertsona nagusi bezala, konportatzen jakin bihula, ez? Horren bestez, soluzioa, apur bat, gai hau, kaleratzea, fokua hor jartzea eta sareak sortzea herri mailan. Bai, oso garbi dauko, ikastetxeak, udaletxeak, beste elkarte batzuk, ez dakit, Hezkuntza, azken baten, ez? Pedagogia egitea hor. Azkenien pedagogiak zerrikusi asko dauko, ez? Eta saretze horretan, uste dut, azkenien bakoitzak beraien arazoak, dainon arazoak azten garenien soltetan, danoi ondo ingozkula, saretzian dau konponbidea. Arazoa da, zelan saretu, lehen esan dute moruen, hau danontza da barrixa. Bai beraientzat eta bai guretzat be bai. Agurtan Leporo, mila esker etortzearren, arazo hau plazaratzearren, badakit zuendako bestela izan bape erreza, baina zentzu hortan ausartak izan zarie, ze gutako bakoitzaren etxean baditugu, herri diferentetan da klub diferentetan danetarikoak, horren bestez esan dakoa, eskerrik asko eta segi hor lanian. Eskerrik asko zuei.